Euskara. Kaixo guztioi eta ongi etorriak Aiaraldea komunikabidearen zuzeneko emisio berezi honetara. Gaur Amurriora etorri gara, Amurrioko erdigunean gaude, guk eskultura daukagu hemen gure atzealdean, hain zuzen ere gaur Amurrio, ez, ikastolen eta euskararen hirigunea, ez, bilakatu delako. Hori da, milaka lagun etorri dira gaur Amurriora, Araba Euskaraz jaia ospatzeko, eta guk ere, bertatik bertara kontatu nahi izan dugu hemen gertatzen ari dena, eta horretarako montatu dugu hemen zuzeneko emisio hau, gurekin izango dira gaur, jaiko protagonista ugari, Aresketa ikastolako protagonista ugari, beraiekin hitz egiteko eta barrutik ezagutzeko Araba Euskaraz jaiaren, barrunbeak nolakoak diren. Bai, aipatu dituzu, ez, gaurko eguneko protagonistak, horietako batzuk, Aresketa ikastolako ikasleak dira, eta aste honetan haiekin egon gara, ez, Aimar? Bai, aste honetan bertan izan gara Aresketa ikastolan, Aresketa ikastola bultzatzeko eta Aresketa ikastola hauspotzeko ekimena delako azken finean, Araba Euskaraz jaia, eta bertako ikasleekin, nahi genuen konpartitu une hau ere, jakin nola ari diren itxoiten Araba Euskaraz jaia eta nola ospatu nahi duten Araba Euskaraz jaia, eta ikusiko dugu zer kontatzen diguten eta zer topatu genuen Araba Euskaraz, Aresketa ikastolako, jolastokian. Basamortuko lorea zira! Mikrofonarekin etorri gara ea, Aresketa ikastolako ikasleak zer esaten diguten Araba Euskarazen inguruan. Goazen. Galdera bat egin ahal dizuegu? Bai. Nola espero duzue pasatzera, Araba Euskarazen? Oso ondo. Oso ondo. Oso ondo. Eta ze ekintzarako gogo daukazue gehiago? Pues, dantza egiteko. Dantza ikusteko. Bai, dantza. Zer iruditzen zaizue aurtengo abestia? Oso, oso polita. Dantzatzeko ondo? Bai. Abestia badakizue? Bai. Kantatu pixka bat. Kanpai piztu ditzagun, Ugara jarri dagun. Taupada berpiztu ditzagun. Gu gara jabe eta arrunt. Euskaraz kanta eta dantza dezagun. Zertarako egiten da Araba Euskaraz? Uste dugu, euskara irekitzea eta jende gehiago euskaraz ikasteko eta, jende gehiago euskara jakiteko. Zuentzat zer da euskera? Guretzat oso importantea da, ze gure hizkuntza da. Oso importantea da eta jende gehiago hitz egin behar du, ze da azkenean Euskal Herriko hizkuntza. Kaixo, Peio. Galdera bat egin ahal dizugu? Bai, noski. Ze egin duzu, Aresketa ikastolan Araba euskaraz dela eta? Egon gara, hauek banatzen eta etxetan jartzen. Guk jarri ditugu gure etxean batzuk eta, egon gara holan iternaldi bat egin genuen eta horrelan egon ginen. Niri gustatuko litzaidake euskara bultzatzea berriz, jendeak hitz egitera berriro eta, ondo egongo litzateke euskarare hitz egiten duenen jendea handitzea gehiago populazioa. Igandean ze ekintza gomendatzen diguzu? Ez dakit, uste dut guztiak egongo direla ondo, ez dakit. Kaixo, zer da Aresketa ikastolan gehien gustatzen zaizuena? Niri matematikak gustatzen zaidalako eta ere bai batzutan jolasak egiten dugulako matematikekin. Niri gustatzen zait matematika, como zatiketak eta ere bai eskulana gustatzen zait. Erronka eta mate. Pues jolastokia ere. Jolastokia eta matematika asko gustatzen zaizkit, gaiketak eta keiketak egitea. Etorri Amurriora! Ikusi duzuenez, Araba Euskaraz ospatzeko gogotsu ziren, Aresketa ikastolako ikasleak, ziur egun zoragarria pasako dutela, ikusi duzue zeintzuk ziren, euren ekintzarik, kutxunenak, eta ere azaldu dizkigute, ez, zeintzuk diren, Araba Euskaraz jaia bultzatzeko arrazoi nagusiak, ere. Eta gurekin, bueno, orain gonbidatu berezi bat, Aresketa ikastolako zuzendaria. Bai, kaixo, egunon. Egun on, Itxaso, ze moduz zaude? Ze moduz esnatu zara gaur? Urduri? Ba, bueno, urduri baino dena prest zegoenez, ba, gaurko egunari erronkari heltzeko gogoz eta ilusioz. Zer sentitzen da, ez, dimentsio honetako ekimen bat, Araba Euskaraz jai bat, etxean jasotzeaz? Ba, itzela da, ohore bat da, zer esango dizuet, herria beteta dugu, euskaltzaleoz beteta dugu, giro aparta dugu, beroa igual gehiegitxokoa, baina hori ezin dugu guk dena kontrolatu, baina bestelakoan ba ikusten duzue, oso oso gustora gaude eta oso pozik sentitzen gara. Badakigu horrelako, ez, egun handi baten atzean hilabetetako lana badagoela, zein izan da behar bada, ba, antolakuntzako erronkarik handiena edo? Ba, urte osoko lan bat dago hemen. Iaz, Bastida ikastolatik jaso genuen lekukoa, lehenengo eta behin gainera erabaki behar izan zan, eta hori, ikastolan, ba, batzar batean gurasoek erabakita, Amurriora ekartzea edizio hori erabaki zuten, eta horrekin ekin genion. Lehenengo eta behin batzar orokor, ez, egonkor bat sortu behar da, eta hortik aurrera, ba, saretzen joan behar da, gurpila, engranajea, mugitzen joan behar da, jendea, ez, aurkitu, bat egin, eta zorionez oso ondo joan da. Elkartasun eta, bueno, laguntasun handia jaso izan dugu, bai guraso, ikasle, komunitate osoaren partez, baita ere herriko zein eskualdeko eragile eta kide guztien partez, orduan oso oso pozik gaude. Baina lan handia egin behar da, eta erronka handiena, ba, bueno, ba hori, ez, eguneroko horretan, ba, mantentzea, ez? Lan guzti hori, ba, azkenik gaurko eguna borobila izan dadin. Erronka aipatu duzu, erronka ez da erronka makala, ez? Gaurko eguna aurrera atera izana, eta erronkekin jarraitzeko Itxaso prestatu dugu jolas txiki bat. Bai. Bueno, ziur gaude aurtengo edizioaren nondik norakoak ezagutuko dituzula, ez, goitik behera. Bai, jakin nahi dugu ea aurreko eskualdean, ez, hemen Aiaraldean izan ditugun beste Araba Euskarazeko edizio batzuetatik, ba, bueno, zenbat dakizun, ez? Behar bada hau izango da, esaten genuen, ikasleen unerik gogokoena, zuzendariari azterketa sorpresa, ez, egitea, baina lasai, erraza izango da. Hala, espero. Test moduko galdetegi bat prestatu dugu, Itxaso, 5 galderekin, botako dizut lehenengoa, aurtengoarekin, zenbat aldiz ospatu da Araba Euskaraz jaia Aiaraldean? 3 aukera emango dizkizut. Aiaralde osoan. Bai, 3 aukera dituzu. 8, 9 edo 11. Ba, nik esango nuke, baina kalkulak ez dakit fallatuko didaten, 11 esango nuke. Oso ondo, bai. Dena den bai aipatu nahiko nukela, aurten dala 40. urteurrena lehenengo Araba Euskaraz hemen ospatu izan zena, eta guretzako ere urte oso borobila izan dala. Bueno, ba, orduan, bueno, zuk esan duzu 40 urte hemen Amurrion egin Bai. zela. Baina behar bada Laudion lehenago ere egon zen beste bat. Bai, bai. Lehenbiziko edizio hori, ea noiz, ze urtetan izan zen. 1981an, 83an edo 86an. 81an, ez? 83an, ara, harrapatu, Ez, laurogeita bai, hiruan. hiru. Uholden urtean izan zan, egia da, arrazoia, bai, orain etorri zaigu gogora. Hori da, Uholde, bueno, bai, ikaragarri horiek izan genituen urte hortan izan zan, eta bai, ni egia esan, eski txiki txikia nintzen, urtebete baino nuen, orduan Laudion, bai, Gehiago gogoratzeko. biziko nuen beste modu baten, Bai, seguro, baina baina hain zuzen, zuk aipatzen duzu, Bai. uholden urtea izan zen, eta bildutako dirua Laudio ikastolarentzat bakarrik ez, eta herriko eragileen artean ere. Bai, hori da, bai, elkartasun osoz jokatu zan, zentzu horretan, bai, hala da. Edizio hau igual gehiago kontrolatuko duzu, 2005ean Amurrion ospatu zen Araba Euskaraz jaia, Ekiozu bideari lemapean, eta edizio hartan Jose Luis Zumeta euskal artista omendu zen, bere ibilbide artistiko oparoa omendu zen, edizio hartan, baina nork egin zuen edizio hartako abestia? Hiru aukera dituzu. Ken Zazpi, Esne Beltza edo Zea Maiz. Ken Zazpik esango nuke. Bai, Ken Zazpik bai, esango bai, nuke. zuzena da. Oso ondo, Gogoan oso ondo, oso daukat, ondo. gogoan daukat. Gainera, edizio hura ere, bueno, denak dira kuttunak, baina edizio hortako Zumetak egindako irudi hori hain zuzen ere oso, bueno, momentu hontan igual Aitzindaria izan Bai. zen, baina benetan guretzako ere sinbolo bihurtu da. Errotua geratu da errotua ikastolan geratu irudi da hori, bai, Arezketan, eta benetan oso maite dugu, benetan, bai. Eta Ken Zazpiren kanta imajinatzen dut, bai, Gogoan daukat, gogoan daukazula, ez? Bai, garai hartan ja igual gaztetxoago harrapatu ninduen, orduan ja horregatik, bai. Oso ondo, ba, azken aurreko galderari ekingo diogu. 2000garren urtean Laudion ospatu zen Arabo Euskaraz jaia eta irudia animalia bat zen. Hiru aukera dituzu honetan ere, zein zen, tximeleta, beldarra ala txantxangorria? Beldarra, eta dudik gabe esango dizuet hau, 2000garren urte hori oso urte berezia izan zen. Nik orduan Laudio ikastolan batxilergo bigarren maila bukatu nuen, nire azken urte izan zen ikastolako familia handi hortan, eta oso presente daukat, eta izango dut, hori ere beste nire bigarren etxea izan dalako urte askotan zehar, orduan gogoan daukat, eta oso ondo ospatu nuen selektibitatea eta gero. Claro, noski, bai. Bai, urte polita, bai. Oso ondo. Ondo, eta bukatzeko, bueno, galdera berezi bat, 2010etik hona, 5 edizio egon dira Laudio eta Amurrio artean, Arabo Euskaraz, 5 edizio izan dira. Bueno, goazen egitera azterketa test azkar bat, ea gogoan dituzun edizio guztietako leloak zeintzuk izan ziren. 2000 eta noiztik? 2010etik. Joango gara banan-banan eta pistak ematen joango gara. Bai, esango didazu. 2011an Laudion ospatu zen, edizio berezia izan zen, eta urte hartako abestia bertsio bat izan zen. Oholtzan Mendibil eta Seberrekin batera hainbat artista eta musikari aritu ziren kantu hori bertsionatzen. Gogoratzen duzu zein izan zen edizio hartako leloa? Abestiaren izena ere, bera. Bagare. Oso ondo, oso ondo. Oso ondo. Bostetik bat. Bai, lehena, listo. 2013an hemen Amurrion izan zen, eta, bueno, abestia hartan, ahotsa asko entzun ahal izan genituen, ez? Zuriñe Hidalgo, Mikel Marquez, Imanol Ubeda, Naroa Gaintza, Unai Mendibil ere bai, Iñaki Viñaspre, eta, bueno, ikastolako ikasleak ere. 2013ko edizio hartako leloa edo abestia zein zen gogoratzen? Mian kilikili. Oso ondo, Bai. zuzena da, bai, Bai. Mian kilikili hori ere. Horrek ere, bai, Iziu arrastoa ikastolan, eh? eta errotuta dugu, bai, eta Bai. zoragarria da abesti hura ere. 2020koa igual gazi-gozoena, ez? Pandemiak bete, eta bai. eskerrak ematen diogu ere bai, eh? Edizio horrek nik uste dut, bueno, momentu oso hunkigarriak ekarri zituela, ni ere oraintxe hunkitu egiten naiz. Bai, beste modu Edizio hau ja batean. oso gogorra izan zan, eta eten behar izan genuen. Momentu hartan ni ez nengoen zuzendari, baina bueno, bertan lanean ibili zenenei eta orduko zuzendariari ere bai, bueno, ba, eskerrak eman nahi nizkioke, ze oso urte, gogorra izan zan, baina hor daukagu eta eskerrak ematen dizkiogu baita, bai. Eta orduko leloa ere badelako aurrera jarraitzeko mezu bat. Hor aditz trinko baten bila genbiltzan eta darabagu izan zan, bai. Ondo. Bai. Oso ondo. Bueno, antzeko egoeran egon ziren Laudio ikastolako kideak, ez, hurrengo urtean 21ean ere pixkat oraindik pandemiako murriztapenak eta martxan zeuden, eta baina bueno, lelorako haiek, aitatu zuten, Euskal Herrian euskaraz abestiaren aipu bat, ez, hor erreferentzia egin zioten, hori gogoan daukazu 2021koa? 2021 bateko leloa? Bai, pandemian orduan ere oraindik ere ez geunden guztiz, bueno, ba, nolabait esateko, ez? Guztiz, normalizazio bidean, musukoarekin joan behar izan genuen, eta bai, gogoan daukat zabalbideak zan, leiho batzu zabaltzen zien, eta, bueno, ba, hortan ere ematen zuen etorkizunera begira nolabaiteko ez, esperantza edo geneukala, bai. Bueno, primeran, egiten ari da Bai, azterketa. eta ja bukatzeko, hau bai, Ja. opari bat, kasi, kasi aurtengoa fresko, fresko izan, bai. Bikaintasuna, bai. Aurtengo leloa fresko, fresko izango duzulakoan gaude. Bai. Aurtengo leloa taupada berpiztu, ba, zer esango dut, bai. Ba, ikusten ari zarete, eske herria taupaka dabil, eta Bizirik dagoen herriak taupaka jarraitu behar du, eta bizirik dugun hizkuntza honek ere, ba hori, ba taupaka, jarrai dezan nahi dugu. Bai. Bueno, guk ohorezko matrikula eman behar diogu Itsasori, ez dakit ikasleek iritzi berdina izango duten, baina guk ohorezko matrikula eman behar dizugu Itxaso. Zuek igual kritikoagoak. Bueno, ba, honekin, erronka txiki hau, ez, bai orain galdetu nahi nizun, bueno, irekiera ekitaldian, ez, ikusi zaitugu, hemendik ere goizean zehar, ze plan duzu gaurko, nola ospatuko duzu gaurko egun handia? Bai, ba, goizean zehar ekitaldian izan gara, lehenengo hasierako ekitaldi hortan, ba, modu, ez, formalago edo ofizialagoan egiten dena, baina orain ja jaia hasi da, hasita dago, eta orain tokatzen dena da gozatzea, denok gozatzea. Nire lekua bai egia dala, momentuz oraindik badala, bueno, ba, koordinazio zentroan, eta dena ongi joan dadin, eta benetan denok giro apartaz goza dezagun, ba bermatzea. Ari horritik tiraka, bueno, zuri lana dagokizu oraindik, baina ez dakit mezu zehatzik nahi diozun helarazi, ba, Amurriora bertaratu diren milaka eta milaka lagunei. Ba, jarrai dezagun giro aparta izaten, benetan honek merezi duelako, bueno, modu osasuntsu eta lasaian bizi dezagun jai hau, eta bestetik ba, euskara erabil dezagun eta benetako arnasgune bihurtu dadin aurtengo Arau Euskaraz edizio hau hemen Amurrion. Bueno, ba, mila esker Itxaso, imaginatzen dugu gaurko agenda bete-beteta izango duzula, eta eskerrik asko ba, tartetxo hau egitea Zuei benetan, zuek ere egoteko. Kriston lana egin duzue, gure jarraipena egin duzue, ekimen guztietan, eta benetan eskertzekoa dela, benetan, bai. Eskerrik asko, eta orain disfrutatzera, gozatzen. Bai, da berdin. Bai, mila esker. Eskerrik asko. Bai. Eta Itxaso agurtuta ikusiko dugu Aresketa ikastolako ikasleekin grabatutako bigarren bideo bat, Aresketa ikastolatik atera eta, bueno, ba, Araba Euskarazeko denda ofizialera bertaratu ginen. Goazen ikustera. Araba Euskaraz dendara etorri gara aurtengo diseinuarekin ea zer egin duten ikustera. Kaixo, ze egiten duzue hemen? Ba, kamiseta saltzen, Araba Euskarazko kamisetak azkenean laguntza emateko apur bat. Eta nola joaten ari da? Ba, nahiko ondo, ja taila gutxi gelditzen dira, eta bueno, a ber, joaten, ja gutxi gelditzen da ere Araba Euskarazerako, eta a ber bukatzen den ia-ia dana. Erakutsi diezakeguzue modeloren bat edo horrela? Bai, a ber, hau adibidez, desberdina, eta bai gazteentzako eta bai nagusientzako, ba ondo, oso ondo gelditzen da. Topa, edo top edo ez dakit nola esaten den, eh? Eta gero hau adibidez, ba ja dira normalagoak. A ber, da kamiseta betikoa. Zein da gehien saldu den diseinua? Ba, nik uste dut hau izan dela. Eta gainera desberdina denez, hau, izan da beltza eta urdina, eta kamiseta batzuetan zegoen bihotza, eta dago bihotza, baina beste hori izan da marrazki honegaz. Beroa egiten badu, ze produktu daukazue? Ba, adibidez daude biserak momentu honetan bakarrik dago hau, baina ekarriko dute gehiago, kolore desberdinetan, eta abanikoa ere haizea emateko, ba, ondo etorriko da. Ongi etorri euskararen mundura! Etorri Amurriora! Bale, bueno, Itxaso agurtuta eta Aresketako ikasleak ere hor ikusi ditugu mertzana probatzen, modelito, ez, ezberdinak, bueno. Bueno, bai, oraindik ere garai zaudete pasatzeko Araba Euskarazeko dendatik, ikusi duzue, badaudela kamisetak, arropa desberdina, baina badaude ere beroari aurre egiteko produktu desberdinak, ziur gaur abanikoak izango direla, bueno, ba, eguneko produktu izarra, eta esandakoa, oraindik ere garai zaudete Araba Euskarazeko dendatik pasa, eta, bueno, ba, jaialdiko merchandisinga eskuratzeko. Bai, orain Belgorriko kideak gonbidatu ditugu, justo elektrotxaranga daukagu atzean, eta ez dakigu oso ondo elkar entzungo diogun. Baina, bueno, ze moduz atzo gazteguna? Pues atzo, nire ustez oso ondo, egun osoan, no? Goizetik poteoa egon zen bete-beteta, no? Balorazio oso positibo. Eta egunean zehar, bueno, egon zen plaza guztia eta hemen Ondo pasa lekua guztiz bete, eta 150 gazte bazkarian, orduan, ondo. Bueno, berri triste batekin. Bueno, atzo irakurri genuen sare sozialetan, eta gaurkoa bada nolabait Belgorriren azkenengo kontzertua. Bueno, amaitu da proiektua, o ze puntutan geratzen da proiektua gaurko egunaren ostean? Bai, ba hori momentuz amaiera emango diogu proiektu honi eta beitu zelako amaiera, gainera izatea hemen Ara euskaraz gu ere guztiak ezagutu gara Arezketa ikastolan, beraz agur polita ere bada. Bai. Bueno, 5 urte, ez, egon zarete, ez, eszenatokietan eta, bueno, musika sortzen, eskualdean. Ze moduz, baloratzen duzue ibilbidea edo? Ba, batez ere oso ondo pasatu dugu. Azkenean esan du Madalenek lagunak gara eta musika egiten oso gustora. Ikasi dugu asko, abestu dugu asko eta ondo pasatu dugu. Amurriokoak zarete zuek, Amurrion sortutako taldea, amurrioarrez osatutako taldea, esperientzia duzue Amurrioko publikoaren aurrean, zer espero duzue gaurko kontzertutik? Espero animo asko ematea jendeak eta sobre todo ondo pasatzea. Beroakin a gusto egotea. Publiko fidela duzue zuek, gaur ere erantzungo du, ez? Hala, publikoa egongo da hor prest. Zara. Modu berezian edo prestatu duzue agur esateko kontzertua edo nola prestatu duzue? Bai, bueno, a ber. Egingo dugu beti bezala, nire ustez, eta hau, pizkatxo bat ere, egotea, lagunekin, bai familiekin, eta egitea, agur bero bat, pozik egotea gure artean, eta hortik aurrera, ikusiko dugu. Bueno, zuek ikastolako ikasleak izandakoak zarete, gehienak oker ez banago, nola oroitzen dituzue txikitako Araba Euskaraz jaiak? Ba, bai, ni agertu nintzen portadan, Markelekin, txikitan. Ze edizioko portadan? Nik nituen 3 lau urte, bi mila eta Bostekoan igual. Bai, txori hori Bai, agertzen dena, 2005koan. Gaizki artista, osea, que ez dut esango izenik. Baina, ba, ondo, osea, azkenean izan da txikitatik beti, osea, txikia zarean beti joaten zala familiarekin, eta azkenean ikuste dituzu ere bai Arabako beste herri batzuk igual bestela ez zarenan pasako inoiz, eta gero ja, pues, gaztetan ere bai, pues, ja, elkartzen zara kuadrillarekin, joaten zara, da jai egun oso polit bat, eta azkenean ba, joder, osea, ikastolakoak izan da gaur jotzea azkenean bada, ba, zerbait nahiko garrantzitsua guretzat. Bai, gaur ez, beste modu batean ospatuko duzue, ez? Lehenengo oholtzan, gero jarraituko duzue edo gaur deskantzatzea tokatzen da atzoko egunaren ostean. Eh? Gaur deskantzatzera, kontzertua eta gero edo jarraituko duzue ospatzen? Pare bat hartuko ditugu kontzertu ostean, no? Egon behar gara herrian pixka bat. Musikariak zarete zuek, orduan musikari zuzendutako galdera bat. Aurtengo kanta gogoko duzue? Bai. Ondo dago. Ondo dago. Bai. Bai. Ondo sin más, ez? Osea, ondo, ondo, osea, ez dut gaizki. Bale, iritzi ezberdinak hemen. Bai, ondo, ondo, ondo dago, ondo dago. Zein da zurea? Niri asko gustatzen zait, gauza ezberdinak probatu dituzte ere, ez dakit, gustoko dut. Ba, bueno, kantuetaz ari garela, bueno, pentsatu dugu zuentzako amaitzeko jolas txiki bat prestatzea, bai? Egingo dugu Aiaraldean izandako Araba Euskaraz edizioetako kanten tier list bat, bai? Bai. Bueno, tier lista zer den, dakien ez dago hemen, ba, bueno, da ranking moduko bat, ez? Eta osatu beharko duzue, ba, hori, Aiaraldean egondako abestien, rankinga kategoria hauetan. Ereserkia bada, goian, top. Bigarren maila batean gustagarria, bai, ondo. Hirugarrenean besterik gabe. Eta gero ja azkenengo postuetan, ez dut abestia gogoratzen edo abestia dauka sikiera edizio honek. Bale, hor daukagu pantailan, hasiko gara. Bai, hor joango gara ikusten, abesti bakoitza non kokatzen duzuen, bai? Bale. Eta hori, hasiko gara, lehenengoa da 1983an, Laudion, ospatu zen ediziokoa, zabaldu euskara edo, Araba euskalduna, bueno, duena izenburu, ez? Non kokatuko dugu? Abestirik badauka. Ba, abestia dauka. Besterik gabe. 86an Amurrion ospatu zen Araba Euskaraz, lehenengo aldiz Amurrion, duela 40 urte, Araban bultza euskararen martxa, lemapean, orduko abestiaren zantzurik bai. Zantzurik. Amurrion izan zen, eh? Jarri gorago, pixka bat gorago. Amurrion izate hutsagatik, ez da? Ba, non jartzen dugu? Gustagarri. Gustagarri, bale, bai. Gustagarri, bai. Bueno, bagoaz hurrengoarekin. Hau Laudion ere ospatu zen, 93an, eta etorkizuna euskaraz du izenburu. Gogoratu ez duzue gogoratuko, besterik gabe. Bai. Bat gutxiago. Bai, besterik gabe. Laudiokoa denez, besterik gabe. Hori da. Vale. Bueno, kriterioa argi duzue. Bai, 86an Amurrion ospatu zen. Beste, ba, 86koan oraindik ez. Hurrengoan ez dakit ba nik, ez da. Baina 86an Amurrion ospatu zen, euskara guztiona da lemapean. Ba, Ez duzu ezagutzen kanta hau. Mira, egia esan da, ez dakit. Jarraitzen dugu kriterio, Amurriokoa izateagatik. Ja, bueno, baina ez dakit, igual. Vale, vale. Vale, vale. Hori da, Amurriokoa denez, gustagarri. Vale. Bueno, ba, orduan orain tokatzen da bat gutxiago, ze hemen eskualdean tartekatzen goaz, 2000garren urtean Laudion izan zen, da Beldarraren edizio mitikoa horrela, eta kanta, eta leloa izan zen, txikia zainduz handitu. Hori Bai, jarriko dugu bat gorago. Laudiori bat emateagatik. Hau Laudion ezaguna da, eh? Bai, orduan Amurrion igual ez. gorago, bai. Hor, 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 hor. Zein da hurrengoa, ez dut ikusten. 2005, zuek portada izan zinen urtekoa. Jarri behar dugu. Ekiozu bideari lemapean. Ken Zazpi. Ken Zazpiren abestia da hau, ez dakit ezagutzen duzuen. Orduan, bai, jarri hor bigarrenean ere bai, Xabi, bai. Gainera Amurriokoa izan da. Ondo, ondo, ondo. Portada polit. Gainera portada oso polita. Bai. Bueno, ja hemen zuetako guztiak zeundeten bizirik eta, bueno, gaztetxoak bai, baina Laudioko 2011ko edizioan, Bagare izan zen, ez, kantua. Nik bai. hau jarriko nuke. A ber, nik jarriko nuke goian. Ez, eserkian bakarrik bat. Goian dago. Baina jarri daitezke bi. Ez. Ez dago lekurik. Ez. Bakarra, bale, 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 pues no. Gustagarri orduan. Ah, gustagarri. Baina aitortzen duzue gustagarria baino pixkat gehiago ere Bai, badela. bai, bai. Bale, ba hau, imaginatzen dut hau izango dela zuen ere eserkia, ze hau herrian badago A D N-ean sartuta abesti hau, 2013an Amurrion, Milan Kilikili izan zen kantua. Bai. No, top. Hau da, Araba euskaraz guztien abestirik onena. Eresarkia, ez? Bai. Argi, argi. Oso ondo. Zein da hurrengoa? Hurrengoa, bai, orain egon gara Itxaso Uharterekin komentatzen, 2020an, pandemia betean, Darabagu, ospatu zen, horrek ere abestia izan bazuen, eta hori non kokatuko duzue? Hau ere gustagarri, lehen ibili gara hau abesten. Bat, badarago mi, hankili-kili, hau gustagarri, ez? Kantatuko diguzu pixkat? Ba. Ez. Bueno, eta bagoaz iristen bukaerara, gustagarri, bai. Bagoaz iristen bukaerara, 2021an Laudion ospatu zen, pandemia betean be bai, Zabalbideak lemapean, Laudiokoa Zen abesti hau. Niri ere ez zait buru, ez dut, nik ez dut oroitzen, zintzoa izan da. Hau erdian, ez? Erdian. Besterik gabe. Besterik gabe. Bueno. Besterik gabe. Besterik gabe. Eta amaitzeko, aurtengo ediziokoa daukagu, Taupadak berpiztu. Igono Laguenaga eta Txikilorak sortuta, baina, bueno, beste, ez, hainbat, artistaren parte hartzearekin, hau non kokatuko duzue? Bai. Behar bada, erreserki horretan bakarrik egon daiteke abesti bat. Orduan, gustagarria baino pixkat gehiago izan arren utzi behar dugu hor. Bai. Atal berri bat. Bidean, eh? Atal berri bat. Aurtengoa. Aurtengoa. Falta da, atal hori falta da, ez? Bueno, ba, mila esker, honekin amaituta emango dugu elkarrizketa. Mila esker gurekin konpartitzeagatik egun berezi hau, bai amurrioentzako eta bai zuentzako hain egun berezia, gozatu egunaz, gozatu kontzertuaz, gu egongo gara hor behan, zuek animatzen ere bai, orduan, bueno, mila esker eta disfrutatu. Eskerrik asko lekua emateko. Bueno, honekin amaitutzat emango dugu gaur hemen Amurrioko parketik egindako zuzeneko emisio berezi hau. Baina hori baino lehen, bueno, gogoraraztea, ez, hemendik aurrera, ba, egunak zer duen emateko eta egitaraua pixka bat. Bai, gu oraintxe bertan parkean gaude kokatuta, Amurrioko parkean, bihotza gunea deitzen den espazioan, eta gogoraraztea hemen ordu biak arte egongo direla, ba, bai, tailerrak, jolasak eta hainbat ekintza desberdin, eta, bueno, gero ordu bietan gure protagonista hauen kontzertua edo unea izango dela, haien despedida kontzertua eskainiko dute hemen parkean bertan kokatuta dagoen eszenatokian, eta gero horren ostetik EH Sukarrak eta Akerbeltze Romeriak eskainiko dute kontzertua. Orduan, bueno, ba, musika gogoko duzuenontzat eta tokiko sortzaileak ikusi nahi dituzuenontzat, ba, gune aproposa hau. Bai, Reforren ere beste bi gune daude, bertan Txinparta gunean Ganibet taldea egongo da ordu bitan, eta horren atzetik, ba, Nafarroa 1512 joko du 3:30, eta gero Bat Sound Systemek 5:00. Reforren be bai, espazio, bueno, kirol gunea osatzen duen espazio zabal horretan bigarren gune bat ere atondu dute, Taupadak gunea deitzen dana. Orain, ordu bat erdiak arte, Loa eta Laia zuzenean egongo dira bertan, eta 3:00 Jogurina Borobak hartuko die lekukoa. Eta gero ere, ba, dantza plaza izango duzue, ba, bueno, arratsaldeko azken ordura arte, Patxi Perezek girotua. Bai, eta gure aldetik, ba, hau izan da dena, eskerrik asko hor egon zaretenoi, gurekin ere hona hitz egitera etorri zaretenoi, eta bueno, eskerrik asko ere, ba, gaurko festa, ez, posible egiten duten, ba, horiei guztiei. Ikastolako, bueno, hezkuntza komunitatea osatzen duten guztiei, eta baita, bereziki, ez, egun hau aurrera ateratzeko, ba, lanean dauden boluntario guztiei, ze, bueno, auzolanaren fruitua ere bada gaurko egunaren emaitza. Bai, gure aldetik hori dena, eta jarraitu euskaraz eta hemen arabaz gozatzen. Hori da, taupadak berpiztu.